Kaixo, ni Maria naiz, 22 urte ditut eta Hernanin bizi naiz. Hernaniko udalak urrengo hilabetetan herriko 16 eta 30 urte bitarteko gazteen bizimodua eta beharrak ezagutzeko diagnostiko bat egingo du eta horretarako apirila eta maiatza bitartean inkesta bat zabalduko du herriko adintarte hortan dauden gazteek betetzeko. Hori horrela, ni biliko naiz zabalpen lanetan, sare sozialetan, edabideetan, WhatsAppean edota kalean herriko gazteei iristeko inkesta hori, eta aipatu inkesta lotura ireki baten bitartez bete ahalko dela, apirilaren 22 eta maiatzaren 10 bitartean, eta guretzat eta denontzat oso garrantzitsua da zuen bizipenak, iritziak eta beharrak ezagutzea aurrera begirako politika publiko eta baliabideak ahalik eta egokien sortzeko. Beraz, animatu zaitezte.